Kaixo, ongi etorri berriro ikusi arte programara. Gaur Gorka Santesteban gonbidatu dugu. 11 urte daramatza eskalada egiten eta, bera esaten duen moduan zailan hasi zen eskalatzen. Eta gaur egun, eskaladako kirol teknikaria da. Eta, Gorka, kontatu pixka bat nola hasi zinen, zure web orrialdean kontatzen duzu zailan hasi zinela. Kontatu alde guzu, pizka bat hori hasiera. Nire lehenengo kontaktua eskaladarekin izan zen Zallako Bulderrean. Nire aita lehenengo egunean hasi zen eta oinak baikatu egin zuen. Eta bigarren egunean nik frogatu nuen eta oraintxe bertan nire aita ez da berri saiatu eta nire bizitza da. Nire hobia, nire lana, eta mendian jaten naizenean eskalada. Bera alde batera utzi zuen eta zu jarraitu duzu gaur egun. Bai, baina Zallako Bulderrean izan zen. Orduan, bigarren egunetik honaino. Eta, lan egin duzu urte askotan eskalatzaile moduan, eta, eskalatzaile eta route setter moduan. Bai. Azaldu alduzu pizka bat bi disiplina desberdinak, zertan desberdintzen dira, eta zein nahiago duzu agian ere. Bai, route setterra da zailtasun berriak jartzea bulder komertzial batean. Komertziala esaten dugu, bulder handiak, jende guztietarako, eta zuk egunero zailtasun ezberdinak jartzen dituzu erronka berriak edukitzeko. Hori da route setterra, eta gero badaukazu konpetizioetan Espainiako zailtasunak jartzeko. Hori ja saioa da. Eta gero, eskaladako gia bi modalitate daukagu. Lehenengoa formazioa, jendea formatu nahi du. Eta entrenamendu moduan, ez? Bai, pizka bat ulertzea zer den eskalada. Eta bigarrena da gidatzea. Orduan, pertsona urrieilu bat egin nahi du edo Atxarten Durango aldean, bakarrik eskalatzea, frogatzea. Eta esperientzia bat saltzen duzu. Ez da teknikoa egin. Bakarrik, eskalada frogatu. Lekua polita delako edo berezia delako eta batera. Eta bat aukeratu behar baduzu, zen aukeratuko zenuke. Niretzat route setterra Bulder aldean, zeren eta oso kreatiboa da, mugimendua inportantzia dauka, eta kreazioak nireak dira. Gidatzea, ordu asko jendea ez da eskalatzailea, orduan lana da niretzat. Bai, eta bestea divertimendua gehiago. Bai. Lana baita, baina. Bai, eta zuk ez duzu harremanetan jartzen pertsonekin, bakarrik presarekin. Eta gaur egun eskalatzailea ez ezik, enpresaria ere bazara, sortu duzu zure webgunea, Birrock Training. Bai. Eta, azaldu aldi guzu pizka bat zer egiten duzun bertan, eta, orain zure lana dena. Bai. Hasi nintzen online entrenamenduak egiten, zeren eta gimnasioetan oso modan dago online guztia, eta Instagram erramienta oso ona da mundu osoan ezagutzea. Eta oraintxe bertan entrenamenduak pertsona bat badaukat Perun, beste bat Ekuador, beste bat Argentinan, oso interesgarria da, eta zuk entrenamenduak zure etxetik egin dezakezu. Eta aukerak hori irekitzen dira. Bai. Orduan interesgarria da, eta ez fizikoki ez zara joan behar gara, imposiblea da. Eta zergatik sortu zenuen hori entrenamendu horiek, zergatik erabaki zenuen horrela egitea? Modan zegoelako edo zuretzat erosoago zelako? Niretzat oraintxe bertan bizi modua da bizitzea
eta denbora librea eukitzea, bidaiak egiteko, eskalatzeko. Orduan, proiektu hau gero eta gehiago dirua, minimoa eta denbora. Oso garrantzitsua da niretzat. Bai, eta dirua badaukazu, ez daukazu denbora, eta denbora badaukazu, ez daukazu dirua. Orduan, honekin, portatil batekin, edonondik egin dezaket entrenamenduak. Hori da nire idea. Bai, eta horreka pizka bat bilatzea. Bai, hori da idea. Eta, esan duzu, hori modan dagoela online egitea, eta, suposatzen dut, zuk ondo deritzozuela modalitate honi, baina zer abantaila eta zer desabantaila ikusten diozu online egiteari presentzialarekin konparatuz? Bale, lehenengoa presentzialan, zuk ikusten duzu eskalatzailea eta badakizu zer egiten duen ondo edo txarto bakarrik ikusi dita. Eta online moduan dietak bezala. Pertsonak saiatzen dira trampak egiten, eta zuk esaten duzuna agian ez dute ehuneko egiten, eta orduan batzuetan ez da nire arazoa, baina responsabilitate bat daukazu pertsona horriekin, baina beraiek zurekin ere. Orduan fizikoki oso erraza da konpontzea, baina online beti zer esaten duten, agian boluntate gehiago behar dute haiek hau jarraitzeko. Bai. Ez daude hor hain gainean agian. Nik uste dut entrenamendu online bada pertsona batzuk oso serioak eta badaukate objektibo batzuk oso markatuta, ez eskalatzeagatik. Orduan hori da zailtasuna eta perfil hori nirekin harremana egotea zaila da. Eta zure webgunean azaltzen duzu, lehenengo hilabetean egiten duzula elkarrizketa bat bezeroarekin, zergatik erabaki zenuen hori elkarrizketa hori egitea eta zer eukitzen duzu hori elkarrizketa horrekin. Elkarrizketa da pertsona ezagutzeko eta ze objektiboak daukan, eta ea bien artean konpontzen badugu entrenamendu ona, erosoa eta pertsonala. Hori da garrantzitsuena. Eta ez bazara oso eskalatzailea, nire gomendua da eskalatzea, ez entrenamendu bat eukitzea. Orduan niretzat ez da bakarrik dirua. Da laguntzea. Bai, eta dirua niretzat ez da hainbeste, txarto dago esatea, baina zuk ez baduzu behar entrenamendu pertsonal bat, ez dizut salduko, ez dauka zentzurik. Baina, zu maitatzen baduzu kirol hori ere, nik uste dut filosofia ona dela, azkenean ez du zentzurik. Bai, 2 hilabete bat daukazu eta entrenamendu pertsonal bat nahi duzu, ez dauka zentzurik. Orduan, hor informazioa hartzen dut entrevista pertsonalean. Eta behin eskalada egiten duzula, zer uste duzu behar dela hobetzeko, kirolean hobetzeko, eta zer azpimarratzen duzu edo nabarmentzen duzu hori zure entrenamenduetan, adibidez? Lehenengoz, 2 urte eskalatzen jarraian, derrigorrezkoa da, nik uste dut. Konstantzia lehenengo, ez? Eta gero entrenamenduetan, asko indartsuago regletak hartzen dituzunean, indartsu sentitzen zara, baina konpromisoa oso garrantzitsua da, eta eskalada alde batera eusten duzu, eta entrenamendua garrantzitsua hartzen du. Orduan, zure objektiboa oso klaroa izan behar da, denbora, inbertsioa, arrakasta eukitzeko. Orduan, disfrutea leku batera eusten duzu. Azkenan disiplina bihurtzea hori. Bai. Eta selekzionatzailea ere bazara, kirolariak hautatzen dituzu lehiaketara bidaltzeko edo, eta laguntzen diozu ere. Kontatu pixka bat horri buruz, zertan fijatzen zara bat hautatzeko edo bestea,
eta nola laguntzen diezu haiei. Vale. Asturiasen 6 urte egon naiz bizitzen, orduan harreman hori Asturiaseko federazioarekin badaukat, eta konpetizioetan ikusten dugu pertsonak nola eskalatzen dituzten. Lehenengoa bere sailkapena, da oso garrantzitsua, eta bigarrena zuk ikusten duzu pertsona nola eskalatzen duen eta ze potentziala daukan. Nik egunero eskalatzen dut, egunero ikusten dut eskalatzaileak, orduan badakizu zer daukan... Bai, ez daukazu agian nola gauza batzuk non fijatzen zaren, baizik eta zuk ikusten duzu eta badakizu, ez? Bai, eskalatzeko konpetizioetan badaukazu 4 minutu egiteko problema ezberdinak. Orduan, ez dago baremo bat eta zu badaukazu denbora murriztuta. Ez, zuk saiatzen zara eta batzuetan nervioak, batzuetan indarra, beste batzuetan estrategiak, beste batzuetan oso erreza da bulderra eta guztiak lehenengo intentoan egiten dute, eta beste batzuetan ezinezkoa da. Orduan, intuizioa, hori da ikusten dudana pertsonetan selekzionatzeko intuizioa. Eta, nik uste dut eskaladaren munduan gauza asko lortu dituzula, selekzionatzailea izatea, zure webgunea edo enpresa sortzea, eta, profesionalki eskalatzea, hori ere. Baina zeintzuk dira zure helburuak edo zure ametsak hori eskaladaren munduan? Oraintxe bertan disfrutatzea. Arraroa edo tipikoa da, baina niretzat denbora oso garrantzitsua da, orduan denbora ukitzea eskalatzeko, zeren eta eskalatzen dudanean librea sentitzen naiz. Orduan hori da garrantzitsuena. Zailtasun gehiago egitea ere garrantzitsua da, baina bigarren planoan da. Bai, agian dagoeneko ere egin dituzu asko edo... Bai. Eta konpetizioa asko gustatzen zait, baina oraintxe bertan lan egiten dut entrenatzaile moduan. Orduan, bigarren plano batera egon da niretzat konpetizioa, eta bakarrik ondo pasatzea da garrantzitsua. Beti goian egoten naiz, baina ondo pasatzen dudan. Baina agian disiplina pixka bat alde batera utziko duzu orain. Bai. Eta divertimendua... Bai, egunero entrenatzen ez duzu disfrutatu egiten. Argi dago. Eta, amaitzeko, esan aldizkiguzu 3 pertsona zuretzat erreferenteak izan direnak, bai agian hurbil izan dituzunak edo pertsona eskalatzaile famatuak edo pertsona orokorrean. Lehenengoz famatua Alexander Megos, alemaniarra. Agian identifikatu egiten naizela bere eskaladatik. Gero Barakaldoko pertsona bat, Fran Arias, lan egiten dut berarekin rokodromak egiten. Roadsetter moduan? Ez, estrukturak egiten. Batzuetan roadsetterra, beste batzuetan planifikazioak egiten du. Eta bera esan zidan, ez dela inoiz berandu egiten zailtasun berriak lortzeko. Eta 40 urtekin Sotxia egin zuen, oso maila altua, eta 40 urte niretzat izan zen klik bat. Ez dela oso azkar joan behar, zeren eta eskalada egiten baduzu egunero, lortuko duzula. Bai, eta izan duzula gehan, zure bizitza osoan zehar. Orduan Fran izan zen inspirazioa. Eta hirugarrena esan dezaket, oraintxe bertan Ibai Bidal, hemen Zaiakoa, zeren eta nire lankidea dela eskalatzen, egunero eskalatzen dugula berarekin. Eta bera da, behan egoten den pertsona, nire bizitza
bere eskuetan dago eskalatzen dudanean, orduan oso garrantzitsua da Ibai Bida niretzat, eta uste dut berarentzat ere. Eta bidaiak egiten dugu eskalatzen, orain teknikaria izango dela Ibai ere, orduan. Bai, eta zure laguna da eskalada mundua eta horrek. Bai. Ba, mila esker Gorka, eta ikusi arte. Ikusi arte.